lagunok, ongi etorri txorienera, aste osoa dauka horretik, eta Patrik eta nik erabaki du aste hau, lehenko asteako moduan izan da lagun. Lehenko astean gozogile kremak, neko astun junginen, pikante pila bat, eta gabona datoz. Bai, badatoz, eta hola jarraitxuko, joan zen hastian bezala. Ez, fruta. Gaur dana fruta. Bale. Bai, gaur fruta lehetik joanbotako du, gaur osasuntxu. Nik, holako udare espeziatu batzuk ingo ditut, almibar batean egosita, garbi, saltza pixkat, bale, ez negaina eramango du. Ostorea oinarri moduan, ez du zetan behar. Eta hori ze da? Hau, patxar pixkat lurruntzen eukindu dala gero orden bora guztian. Ba, lasei, txantxaka, gero koiarak erdia, baina lehenko lurruntzen utziko dut, eta erre ingo dut. Bale. Dana kontrolauta da, dana kontrolauta. Tu bi kontrolet. Ez da bondo esan da. Bueno, bai, zutze prestatuko zu? Zagarrak ez? Tuti kontrolati. Bene. Ba, nik bebai fruta ekarri dut, sagarra kasunetan, eta espeziak bebai ekarri ditut, kanera eta intxaur moskatua, eta eingot postre berezi bat, Brown Betty deitzen dana. Da, Beti marroia? Beti marroia, estatu batuetako lan postre tipiko bat. Bai? Nun oso erraxadan, ikusiko zue, 2 minututan itzen dela. Eta gaina, ez? Holan, sobran dauzkezuen gauzak eta baliatzeko balio digu, ez? Hori da, beraz gaurko oso aproposa. Oso ondo. Ba, lagunok, prest gaude, lehen errezeta, horrela joango da. Ostorea moztu, margotu eta 20 minutuz 200 gradutan labean ingo dugu. Lapiko batean, litro batur, limoia sala, azukrea, espezia ezberdinak, esti pixka bat jarriko dugu eta irakinaldi bat emango dugu. Bien bitartean, udareak zuritu, erditi moztu, hasiak kendu eta almibar hortan sartuko ditugu 15-20 minutuz egosten. Behin egosita doelea, utzi bertan ostutzen. Esne gaina erdi arrotu ingo dugu, sartakin batean gainerako estia jarri, almibar pixkat bota, eta bertan gure udare egosiak salteatu ingo ditugu gorritu arte 5 minutuz. Hortik ateratzen dugun saltza lehen arrotu dago esne gainarekin batu, patxar pixka bat gehitu, eta ero izango da, ostore gainean udarea jarri, saltza hau gainetik bota, eta epel zerbitzatu. Orduan, gaur postre bero bat ingo dugu, eta berez ostorea ez dara, baina nik uste dut, hemen, oinarri bat olan, hau katilu batean inalko genuke berdin. Baina jartze olako, eta nahi izan ezkero udare forma eman aldiozue, eta polita, baina gero nik uste dut behin egosita dauzkegunean, erdia horan, ostore gainean, kurruskari puntu iraziko genuke, eta gero saltza hau gainetik bota, oso hau geratzen da, eta, esan dut, ostorea erosiko dut, eta jarri dio. Orduen. Oso ondo. Hau hartu, eta errexarez, ez dute formarik ez diote emango. Lauki gutxi gora tamainua ikusita, moztuko ditugu. Holan, eta gero, venga, 6. Oso ondo. Honek, eta ingo dituguna da, zulatuz ez dut nahi gehiagi altzatzea, eta margotu ingo ditugu. Horretako, sardezkaken zulatu, gutxi altzatzeko. Oso ondo. Eta udariak dauzkagun hontan, egisa da, ez dala oso tipikoa udareekin, postreak itxia. Itxugu egia da, udareak ardo erara edo, hemen Euskal Herrixan asko kontsumitzen dienak, baina egia da, beste fruta batzuk, baino gutxi hau erabiltzen dela gozo gintzen. Gisa hau da, freskua jateko. Da, fruta oso zaharra, aintziako fruta bat, jatorrisa daukala Europako hegoaldean eta Asiako erdialdean, eta dauzela 3.000-4.000 baritate desberdin udareanak. Nik hainbeste ez ditut ezagutzen, baina, ez die danak komerzializatzen. Batzuk die bakarri, suaiz bezala, edo lora bezala, edo... Ero kompota bezala, ero heliko itxustela, hor badago, ez? Patxar bat ero egiten dana, ez? Hori da, orduan, erabilera desberdina egituzte, baina guk jaten ditugunen artean, nik uste dut, ezagunenak bakizkigula, ez? Ulengo gunean bat, nik ikusi den supermerkatuan. Hau bakitzu jendia izaten dut ziena, oso trebia danean. Josara, limonero madaria. Enun sekula entzun. Aurreneko adientzuten duela. Benetan, ez dut sinisten. Eta zer nahi, horrekin zer esan nahi diozu? Zerbait personali? Pera limonera edo, zarela jo onena, Zara? Bai! Oso, xelebria, onena, zelan ez tozu ezagutuko hori? Ez dut, aurreneko adientzuten duela. Hau ez da miramonetik atara, ez bere bizitzan. A ver, ni olako esaera zarrak eta lau dakizkit, sosoa beleari ipurbeltz eta listo. Txapela noixia mainkendu inbida, bai. 20 minutu, 200 gradu.
Almio erraiteko, markatu. Ezagutzen dizuna, ziur, konferentzia madarixa, hori bai. Hori bai. Guk daukaguna negukua. Nik beti etxien entzundu neguko udaria. Eta hori guk etxien daukagu, eta gaina honikoan ez die badauzka makatzak, eta hori konpotaiteko erabiltzen dugu eramak gau honetan. Eixa da, udarea. Madarixa edo zigorrentzako eta niretzako makatza. Makatza. Betikoa. Vitali, espezia moduan, kasu honetan, nahi bazu bakarrik kanela bota diozu eta limoia sala, berdin zait, nahi duzuna, guk. Aniz txinatarra botako diogu. Kanela adar erdi bat. Gero, jengibre, xerra pare bat, eta estazetan zuritu behar, Honek azkenean, zaporea emango dio. Venga, ja, jengibre, lehenko astean erabilen duen pila, venga. Piper beltz, ale batzuk, hauek ere barrura, azukrea, 200 gramo, kontutan izan, litro bat daukagula hemen, Eta gero, vainilla ingo diona ireki leka, eta gero, asiak atarako izkiogu, eta 3 limoia sal atalero atarako ditugu ere. Horra barrura, eta irakiten jarriko du, eta hor jungo da gero, udariak horreko ziko ditugu. Eta hemen te beltz sakutxo batzuk, sartuz gero, txai tea, lortuko dugu, txai te infusionatua, eta listo, esnea apurtxo batekin. Madari pila badauz, eta izenak, bere izenetako bat, udareak esaten daben bezala, udako fruta bada, ez? Eta udan badauz, ur madarixa, edo blankilla udarea, izenak esaten dagoen bezala, ur madariak, bada, urtsua eta dauka, freskotasun pila bat. Ekain eta abendu artean, da bere sasoia, baina geixen kontsumitzen den momentu da, abuztua. Abuztua, udaren, hilabeterik beruenetarikoa, da hor kontsumitzen da pila bat. Eta udako beste udare bat da, Williams udarea. Nik hauen ezagutzen, Williams udarea, edo behintzat, nire dendan, ez da etortzen. Nire dendan etortzen da, udakua, da esuk esan duzuna, konferentzia edo udazkenekoa, da lehen gunean, limonera be bai. Eta gero da, konferentzia, nun gainera Nafarroko hegoaldean asko ematen dan, eta oso goxua dan, eta udazkenetik aurrera hori. Eta gero da, Erkolini udarea. Erkolini udadera. Nik hori bebai, hori ez dut ezagutzen. Ezagutzen, eta, gehien bada berdea eta horia, eta udare dena bezala, goxua. Egia da guk, sagarrakin eta gehiago, hobeto kontrolatu da ditu gutxi gara sagarrak, baina, makatzeak bi ero dauzko lan kontrolatuta pixkat, eta listo, ez? Bueno, hemen, zuritu, gero ez, ozidatzeko, limoi pixkat emango diot, eta kasu honetan, limoi ikutua gustatzen zait, interesatzen zait, ez? Ni hemen behin baino behiotan, eta Patri eta biok esan du, orburuei eta ez ozidatzeko, limoia ematean, ni neuri ez zait gustatzen zait, gero, azido puntu ematen diote, ez? Nik, kasuntan, postre honetan, baina dute limoi zapore hori gustoko dut, eta gainera, erabili dut, hemen azal, 3 atalde azalden da bota ditu dalako. Horren, zuritzen jarrituko dut, gero erdikien moztu, eta bihotz atarako diet, eta egostean sartuko ditut hemen. Irakiten azten denetik, 15-20 minutu kontutan izan, naiz eta ez geratu oso bigun, gero ur hontan, almio hontan, ostuko direla. Orduan egosten jarraituko dut, Vale? Erabilera bitxinetariko bat Alsazian ematen da, eta bertan lehen aipatu dugun Williams likorearekin, edo Williams madarixekin, eta bitxen da biena da, pasako estazu botilla, zibar. Botillan, sartze dituzte, madarixan kimuak, Osa, zuaitzean bertan zintzili botilla usten dute? Hori da, gero hemen azten da madarixa, hori moztu itxe dituzte, patxarrez bete, eta lortzen da olako fruta destilatu oso dotorea. Oso famatua, eta bitxia, ikusteko bai izan bida. Hombre, jentia ikusten da botella bat, eta udale bat barruan, nola sartu dute hor barruan? Trukoa da. Bai, eta nola sartze dituzte hor botietako itxasontzixak horrek? Hori nola itxen da? Hori Jak Esparru trukoa da. Hori zuaitzen behar dago, borren bat o ze? Ez, hori banan olako pintza batzuekin, bertan kolakin eta bertan iten dituzte. Nire miresmen guztia hori iteko gai diren artistei. Hordako pazientzia bieda, gero esaten dabe, kosinatzeko pazientzia bieda. Horretako. Horrek, imaginatzen dut, hasiko direla iten olako, itxasontzi txikitxoa normala kanpoan, eta ere urrengo erronka 2.0 da, holako bat, hartu eta pintzakin makila pegatzen jun bakoitza, eta txalupa horban, Bai. Eta, likorez aratago,
freskoa kontsumitzen da, nola ez, eta gero konpotatan, marmeladatan, sukuetan, eta ezakit sagardoa izango zen, izenik aproposena, baina nik ezagutzen dut madari sagardoa. Sagardoa izenez berez izan biko zen sagarrana, baina, bueno, makatzana ez dana ez hainbeste eramaten, bai, badau. Nik frantzez ezagutzen dut, baina, bueno, ez dakit Euskal Herrixan eingo dan, baina nik frantzez ezagutzen dut eta oso goxua du. Beitu, idatzi, txorienea bildua egite duz, zuen inguruan norbaiteko lako, ez? Egia esan, nik, maztiak ezagutzen ditugu, hor zagarrando pila bat eta zagarrak eta daukan jendia, baina udareak, bai, hor Nafarroan daudenak fruta moduan saltzeko, baina gero lan edariak ero itxeko, ez dakit? Gure postriak itxeko, hau da, udareak ardotan, baina gero badauz, batez be, Frantzia eta Suitzan postre tradizional pila bat, udareekin. Badau, udare tarta almendra kremarekin, udare tatina, eta badau, postre bat berezixan, ez da, uste txorienen ez dugula egin, detzen da, Bella Elena udarea. Bella Elena udare... Hori hosteletzako... Txokolatiakin zerbitzatzen dana? Eta txokolate gainetik botatzen zitzaion. Udare bat, gaur ingo dugun moduan, eta ero txokolateak ero zegoen berzioa arroz esni azpian jarrita, baina zan, almibarretan egosten zan udare bat. Eta hori, Leioako hosteletza eskolako web horrian sartzen bazate, errezeta pila bat daude, eta oso ondo dago, gainera txokora juten bazate, marmitakoa, eta jarri aldezu beraiek errezeta, 50 gara, baiten dizute kalkuloa, bider 50, zenbat osai behar dituzun, kantidadeak ondo azalduta. Eta sukaldaritza gazian, Katalunia aldian Durana nahiek egin zauen oso ospetsua dan errezeta antzara udareekin, eta horrezkero Katalunia aldian, antza? Ikusi, entzun nuen igori eta ez dut, probatu beharko du, ez? Probatu beharko du, 60. hamarkadan Salvador Dalik esan zauen, horrek inspiratu zauela bere, eta, apia gustau jakola. Beraz, errezeta hori egiten duan egunerako bigote utziko dutola. Bale, nik be bai. Venga, ba. Bixok. Baina, deitxu, abisa hau hilabete pare baldena hau edo, azten usteko. Bai, zema behar du bigote. Nik ez du segula bigoteik izan. Ez da bizarrik ere. Ni pikatu egiten di pila bat. Honek, ikusten duzu ja irakiten dana usaia izugarriak gau txorienen, eta udarea bihotza kendu, hemengo surtoina nik ez diot kentzen. Batzuk badaude kendu iten diotela hor goikoa. Nik neuk ez diot kentzen. Baina bai, hemen, ipurdia eta hasiak egoten diren tokitxo hau kendu ingo diogu, hemen pixkat surtoina ere badoka ere kendu, eta esan dako, irakiten hasten denetik, 15 minutu, gutxora era, egin da izango dugu. Oso ondo. Eta aipatu ditugu udarean 3000 espezie desberdin dauzela. Baina bakarrik fruta moduan aipatu ditugu 4 edo 5. Zetarako erabiliko die bestiak? Egurra atarateko. Udaren egurra, bai, Bai, udare ondo europear arrunta da, espezierik garrantzitsuena hortarako, eta oso preziatu da, gainera. Metro kubiko bakoitzak 1.600 euro balixo ditu. Beraz, bada preziatua dana. Eta batzutan holan datu txiki bat, bada oso famatua dan beste egur bat, deitzen dela ebano beltza, alemaniarra. Eta ez dala ebanoa. Ez, da, udare ondoan egurra, beltzez margotuta. Beraz, hortan be, adi ibili bida. Udare onduak ez dago asko irauten, 100 urteko bizitza daukia, eta 3 metrotaraino heldu leike, eta enborran holan diametroa 80 zentimetro. Beraz, ez da zuaitz bat holan atentzioa ditzen dutzula haunditasunagatik edo egurragatik. Hala ere, taula katarateko hortik, taula, lodiera, guriak 6 metro baduko zen. Bai. Honek gehien bat udariak atateko gaur egun egia da, eta sagaztitan dekusten da, hemen sagarrondoak eta oso txikiak ikusten dira, eta segatik, zer nahita bilatzen da, zabalera handian udare eta sagarrasko emateko altura gutxian jasotzeko eta erreza bizateko, han gora altzatzea, eta berdina egiten dute aguakateekin eta danakin hartu, eta inauzi egiten dituzte lehen hau, altura askorik ez dezaten hartu. Baina, udare ondoak guriak, loria zenbat izango. Lakoa? Taula askorik ez dakitatako dien, Bai. Orduan,
Eta imaginatzen zu, garestixa izango dela, oso produktiboa ez dalako, lantzen zaila dalako, azkenean izurritiak jasan ditzake ezetasuna, onjoekin eta intsektuekin ondatzea, eta gero lanerako flexibilia da, baina hori lantzeko saia. Eta gehixen bat erabiltzen da musika tresnetarako, txirula gozoetan. Zure umie daukien txirula holan ikastolat, egurrezkoa bada, igual udare onduan egurrezkoa da. Eta aiz instrumentuetan. Nik uste, bibolinak, eroan elegantea datuko zen bibolin bat, Stradivarius bat, olan, udareke, baina ez, beste. Honi azpin zait, estia, 25 gramoko jarrakada bat, gutxi gora ere, botako digu, eta gainerako utziko dugu, gero, karamelatzeko gure udareak. Estia barrura, eta hemen, ez dut nahi arrotuta erabat, erdi arrotuta. Honekin gero ingo dugu saltza. Gorputza emango diogu, eta horretako hotzotza dago, katilua izan dut, izosgailuan izan dut oin arte, eta grabatzen dara mazkigun 15 minutu, 20 minutuetan, hemen epeldu dana, baina bestela, gero eta hotzago esne gaina, bakizuek gero eta lehenago arrotzen dela. Ondo. Eta zigor, zure umiek ibiltzen diolan txirulakin eta... Nauzia, musika dauka eta txirula joten da. Bai, eta zelan joten da ondo, zerto? Jo iten dio hobeto anaiari buruan txirulaekin, baina jo ondo. A ber, nik ez du kontrolatzen asko olako kontuetaz. Bikotea musika ikusi eman zuen. Ez duzu kontrola hubier, baina entzute dozurian atxegina pentsatzen gatzu? Edo, gehiago ensai hau bidau. Bai, sartu behar ditu ordu batzu. Bai. Eta nik hortan ezin dio lagundu. Baina lehen jotea eta apura... nik ez da, musiko ez da terako. Hor beti goten da, ez? Espada zure semara baukatzu bizilagunen bat, badabila adin horretan txirula ikasten, edo gitarra jotzen ikasten. Eta horrek ez die txarra, okerrena beti esan dugu, bibolina. Bibolina da katu mariatu bat bezala. Oie, nik bibolina jotzen, no? Baina, hasieran Patri, zelan zan? 5 urtetatik 18 urtetara, igual egongo ziren, urte batzuk, apur bat eskaxak, baina gero... Baina hasieran, ikasi gero zerako kontzertuak doain ikre bizilagunei. Hori, erabat ados, ni bibolina pila usteze. Baina ikasi arte, da katu mariatu bat. Ezken erreba joten zuen. Abesti hori joten zauen. Hori zan ensaiatzeko. Eta hiltzatuta daukagu familiko guztia. Nik uste hori da, zure traumatik hasitako anekdota. Ez, baserrira bialtzen gendun, behiak ez zuen esnerik ematen, Patri. Eza, izugarria, tomatiak usteldu iten plon, erorik ez zian. Nik uste da, zure iztian gauzia, Nire etxian etzien olako gauzak pasatzen. Baina... Zorionekuak. Hori da. Eta, gero, trebetasun desberdinak existitzen die musikandako, eta txirula jotzen da bienetarako. Eta, amelingo txirulariak ez dakigu erabiliko zauen udare egurrezen jako txirula, baina, pasada, olako... kondaira handi batetik, ez? Musika inguruen nik uste dut lehenengo kondairetako bat, amelingo txirularia. Bai. Bertako historia bakizu, kontakotzut? Nik entzun nuen podcast batean, holako saio batean, eta egitik zerbait badauka. Egitik zerbait badauka, azkenean kondairek badauki hori, ez? Mitoa, magia apurtxo bat, benetan pasau zana da hor, nahazten dituzte, eta gaur ezagutzen dugun historia behintzat da, 1984an, heltzen dela Amelin hirira gizon bitxi bat, eta han zaukiela, xagu eta arratoi pila bat. Orduan berak, egin zotzien, esan zotzien, behitxu, nik txirula jokot, eta arratoi danak joen eingo die. Baina zuek, trukian ordainu inbikostazue soldatatxo bat. Orduan, goiz baten, altzausan, josaben bere txirula, esan, eta egin, arratoi guztiak joan egin ziren. Baina gero, ordainu, ezotzen ordainu. Gaizki. Orduan, bueltan, torri zan, beste itxura batekin, zerixu hau, eta txirula berriz jozauen, eta zuk pentsako zu, igual, arratoiak berriz erakarriko zitxun herrira. Entzitxuna da, desagertarazi, bertako mutiletan eskatxak gaztiak. Berez errixa geratu zen, hori. Utzik eta ume gabe. Hori da kondaira, oin. Hori benetan pasa esan edo ez? Egia da, Eliza batean, omen da hola, hori, horako kristaldegi batean ero, hori, txirula joten eta norbait, baina. Horre, daukala antza zekusia, ez? Garai hortan,
janaria, bueno, gozetea pasazutela, eta immigrazio pila bat egon zela, gazte pila bat, joan egin omen zirela herritik, lan bila kanpora, eta txistularia o flautistarena omen zen rekluta ibilizan tipo, ez? Bai, simbolizatzen dau, errekrutatzaile bat, nun joaten zen Amelingo hiritik, Europa iparraldera, lan bila. Eta orduan, herrixa, antza, geratu omen zala, ume barik, jende gazte barik, gero gozia heldu zen, gero arratoiak heldu ziren da, hor, nahaz izan apurtxo bat dana. Baina Amelingo txirula, ondiokan ez dakigu, zan udare egurrana edo ez? Bueno, dakigun bakarra da, udareak hemen, beste 5 bat, 10 bat minutu behar dutela egozten, behiratzen dugu, hain digu hortxo daude, hemen jarri du patxarra lurruntzen, nahi duzun, arrona, maretoa, olako, edo zer, baina nik kasu honetan lurrun dingo du, bestela, gure lankideen egoera jakin da, alkoholika den nahi dut, hau. Eta aurrak etxean izaten baituzu, hau da trukoa. Bestela, hartu eta koiaraka bat botako genioke saltzari bakarrik. Orduan, itxoin dezagun, hauek egin da egon arte, hotzak behar ditut, eta gero, ja, bukatuko, karamelatu imar ditugu, eta hor karamelu horretatik ataratzen zaigu saltza, esne gainakin batu patxar pixka bat, eta gero izango da, amaitzea. Ostore gainean jartzea. Jartzea eta listo. Listo. Iraze, erloju politia indogun. Hemen, daukagu patxarra, erabat gaina loditu inzaigu, lurrunduta eta prest. Ingo duguna da, estia, lehen, 25 gramo erabili ditugu, almibarra egiteko. Hau, barrura, hemen, egosteko erabili dugun almibarran pixka botako dugu, irakiten, eta enjungo gara hemen, udarea sartuko ditugu, eta karamelatzen da, pixka denbora guztian gainetik botatzen, hemen daukagun zukua, ondo estali daiten dolako geruza dizdira bat gainetik izan arte. Hemen, listo. Igual, Bilbon, zigor, bieru guk Amelingo txirularia. Zeba? Ze antza, egisa da, badauzela, arratoiak, eta usuak, eta olako gauzak. Arratoi egalariak ere. Hori da, arratoiak eta arratoi egalariak. Eta horretako bide ditugu, arrapakarixak, ez? Ze Bilbo kontxe, martxan jarri dau plan bat, indala, da estrategia bat epe luzera, 20 urtera. Baina plan bat, honen aurka itxeko, ez? Eta horretarako, ez nahi itxu erabili pestizidak eta olako gauzak, inguruai kalte itxeko, baizik eta nahi dauin hori, modu jasangarri baten edo natural baten. Eta horretako jartzeituzte olako kabi kutsa batzu. Honek kutsak, basoan da ikusten dira mendian da batzalda. Hori da. Bilbon olakoak, Bilbon olakoak, arrapakarixak etorteko. Eta hor bizitzeko? Hori, zapelatzak, ontza txikitsuak, belatzak eta olakoak, eta horrek orduan, gabetan, itxeituzte arrapakari bezala, arratoiei, usuei, eta... Babes ofizialeko etxetxoak jarri dizkiete, hauei, ideia oso ona. Guztira, 20 dauz, 20 abia kaxa, jara dituzte azken urtietan, eta antza, badabizela familixak eta honek animalixenak hurbiltzen, eta gutxinaka hori nahi da ekidin, ez? Osa, azkenean, pestiziden kontuekin azten bazara... Hor, egotzen, ez? Horako janari berezia eman da, eusoen dako antzutzeko, umeek eta arrautzek eta ez jartzeko, eta olako gauzak eta egin izan dituzte, eta baina... Hori naturai eitxenotza eragin, beste animali txikitsuei, landariei, eta azkenean in nahi dana da, biodibertsitatea aberastu, eta hiri ingurunera egokitu. Orduan horretarako, modu naturalean, da ikusiko itxugu. Nik ontz bat ikusten badot Bilbon, ilusioen goztan. Ez, zapelaiz bat ero, imaginatzen duzu olako teke, gure inguruan da itxuta daude, olako ikusten ditugu, baina Bilbo batean ero, animalia bebai dira gizakia moduan. Ikusten modu janaria dagoela eta, gaina hori, ez ofizialako etxia, eta nerrestasunak erosketak egiteko muitzeko batetik bestera eta pipa-pipun, agian, etorriko die, bai. Ideia moduan ez da txarra, hor, aeroportutan derabiltzen dituzte beste gazti batzuk eta usatzeko eta holan, miruak eta holan arranoak erolakoak erabiltzen dituzte, orduan, ez da gauza eroa ere, aeroportu batean zarata pixkat eoten da, ez?
Apurtxo bat, bai. Horregatik. Aixia, zarata... Hegazkin horrek, bitu, lehengunean junitzen sondikara gauza batik, konpontzera, eta nola bizia jendean, nik ikusi nuen batean, eta, bueno, eno esaten ikusten ituela agurtzen hegazkinetik, hola, lehiotik, baina bertatik bertara ikusten dira, eta zarata entzuten da, suposten da, lehio bereziak izango dituztela, eroitu ingo zirela. Nik uste dut dela, ohitzia da, eskenean ohitzura bihurtzen da, ez? Trenbidian onduan bizidan pertsona bezala, edo... Bai, ni bizin izan trenbide onduan. Trenbide onduan, edo, ez dakit, fabrika onduan da daukatzolan, usainen bat, da, izuia, oitxuta zeuz, da ez tozu hori usaintzen. Bai. Berez? Bueno, pasatzen da. Zure inguruan bakitzu gaina. Papeleran onduan, ez? Bai, guk egizan, papelera ezken duen usaitzen, hori egixe da. Eta jentia autobusian juten ginen enigo garatzenaz, etxera juten itzenean, da, igual, kanpotarra gero, espainolakan juten ziren, no bota du pusker bat, zu izan zara, eta ez, ni izan da, genekien, isorretako papelerian eragina zala, baina egizan ez da usain atsegin, baina, oiu izan, eta gero, aizea etxean usaintzen bagendun ero, genekien, eguraldi aldaketa datorrela, beti izan da, hori, gu behiratzen da, seinale ona. Gu geneukan, eroan botok, txapela badukan, ero papelerako usaila bada. Horren usaian arabera ero, bakiu, txarra dator, eta ez ginen dibili behar hor euskalmet, eta behitzen daulakoak guk, eskuen duk, ez zauenta. Egon gozan, bueno, guk peio geneukan. Bueno, hauek, ikusten duzue, pixkanaka ja, gorputza hartzen, hemen, oin jungo da, urtze hemen botara diogun likorea ura jungo da loditzen, eta holako geruzatxo bat ingo zaio. Hone behar ditu beste 4 minutu utzia zue. Gero izango da hemen geratuko zaigu likido pixka bat, esne gaina ona botako diot, patxar koiaraka bat ona botako diot, kanela duz pixka bat, eta gero udareak hemen jarriko ditu, bat, eta saltza honekin, holan gainetik bota ondoren, maira joateko modu gaude. Fruta jatera, bitu, ze ondo. Eta azkena, batzuk utzitu karamelatu hau, bestatzuk gutxia hau. Kolore politxa, usaina be. Zugarria daukagu, hemen, oin. Bale, hori da, murriztutako patxarra, ez? Hau, murriztutako patxarra, hemen botako dut almioar pixka bat. Bale. Eta hemen jasoko dugu, saltza moduan, gure udari hauek eramango duten dena, orduan. Itzalduko duzua, eta, bueno, txaban ez, hani pixka murrizten utziko dut hemen baita ere. Gorputza hartu arte, eta kanela pixka bat, ze espezien artean, kanela bota diogu, orduan ez da erokeria, hemen kanela botatzea, eta badoa pixkanaka kolori hartzen, eta hemen garrantzitsua azpiko, eta gorputza bai, dana hartzen, bai, kanela, koialaka txiki bat, edo handi bat. Bai, handia alegia. Nik horrela nahi nuen, guri kanela, eta ez da afrodisiakoa kanela, esaten dizu, ze jendeak esaten du. Ez da? Ke ba? Botella. Ez kakaoa, el marrubiak, ez ezer. Izan behar dituzue bitukotearekin, detaileak izan behar dituzuelako. Ez, hau eman txokolatia, jan txokolatia. Ez du funtzionatzen. Bateko esango zare, ez pau jara de afrodisiak hori segeratzen jatba. Segeratzen jako? Bueno, gure bikoteak maitagarriak izatea, oraindik gehiago, Bueno, listo. Ze ona. Txokolate saltzatxo balde. Ze ona. Ondo zurgatzeko, holan pixka likidoa, ze holan, ostoriak zurgatu ingo du, eta plater txiki bat atatzen baina zu. Bai, zerbitzatuko du bat, ez da? Hau. Tapainikoa. Zain zuen. Handitxo ba. Bai, venga. Hoxe. Txak. Listo. Ale zer omen aldi bat. Baiko zer bota didan? Zer? Karo. Honek ez dauka ez negainek. Ez dauka azukrerik. Jepi. Probatu duzu honi azukrea botatzen ze hona da hor. Zetorri da, txamarra satzen. Eta abisatu diot. Ez dauka azukrerik. Bronka. Gaur esan dugu, harin gatozela da fruta egingo itxugula eta errezeta osasuntxuak. Hori. Beraz? Hori. Eta hemen lehena, gure udare espeziatuak.
Ja, ba. Eta honek emango dio Hau, krematxu sardesakin. puntua. Sardeska eta Labana, ezta? Bai, banuken, me potes, kariz. Vale. Horre, egin nondik hartu die. A ver. Hartu ikau, zatitxo bat, esne gaina apurtxo bat, eta ostorea. Horan irura batera. Bai, ez nire gainean esan, aleseri, gomeraldi txiki bat, eta... Ez da biara sukria. Gozo dau, naturalki. Almibarra, Almibarrei, 200 grama azukre bota izkigu. Bai, baina gure esan madarixak azukria dauka honek, baina ez dauela, ez? Netako, puntuan Eta dau. espeziak hartzen dira, Bai, eta ontsa gainera, gabona datozela gustatzen gaku, ez? Ba, sagarrerreak, badari erreak, holan espeziak, eta holako gauza beruak eskertzen die, Bai. eta hildo horretan, badoia gure Izena ez Bigarren. dauka hain, Brown beti. Beti marroia, marroiak... Brown. Beti. Marroia ona da, brownia, brown betia. Ah, behitu, alde hortatik enuen behitu. Haupa beti, Haupa gorazu. beti marroia. Brown beti marroia, eta hau da postria. Gainera, aprobetxamenduzko errezta bada, sagarrak, moldeko ogia, espeziak, gurina eta sukrea. Esan dutzut 5 minututan itxen zala. Eta ez dauka komplikazio hondirik. 5 bakarrik? Bona, bale, igual sortzi. Lusatu pixka. 10. Venga, va. 12. Venga, mamurtu maitik. Vale. Errezeta holaxe joango da. Moldeko ogia eskuekin mamurtuko dugu eta gurin urtuakin, panelakin eta espeziakin nahasi. Sagarrak zuritxu, laukitxutan moztu eta bustinezko erretilu batzutan jarriko ditugu geruzaka edo dana nahasitxa. 45 minutu, 180 gradura eta listo. Beraz, hemen txaukau, kopo. Hore? Hemen txaukau, moldeko ogianik brioxerako hartu dut, apurtx bat gozoa izeteko, baina jendeak itxen dau, ogi integralakin, gero dauz bertxioak, Graham gaietekin, eta desberdinekin. Bizkotxoakin, eta... Eta nik uste dut gogoratzen dauela apurtxo bat, crumble bati, apple crumble bati, baina guztiz desberdina da, ze apple crumbleak normalian egoten da, normalian auskitzen dau fruta sakonian, oinarrixan, eta gero gainetik geruzak kurruskaria. Eta hau izaten da gehiago geruzaka, eta testura bai desberdina da. Bueno, eta kramblean lehenengo, nik pintzet inditu dena danetan, fruta lehenengo inin bar da, ez? Kompota antzeko bat berdu, eta Badoz hemen, batzuk ezetze, baina dana hasieratik, hemen hasieratik, dana labera jungo da. Hori da. Beraz, erreza montatzeko, eta gainera poste bat gustatzen zala, edo behintzat, Ronald Reagan presidentian posterik gustokoena, berez esaten da, etxe zurian zerbitzatu zela eguneko, garren hamarkadan, eta, antza omen zala nahiko Baina hor ospetsua. liburua irakurri zutenak, el guardian entre el centeno, hor postre moduan ematen zala hau, eta ez zan oso maitatua. Hor, irakurrita nola esaten zuten, esaten zan, eta hau, moten digute ez da izan, baina hola zerbait, egia da, bada la postre merkea, azkenean, ez? Eta hemen, atzoko ogia aprobetxatu nahi dugula, hartu, sagarrak eta, garai batean gure txien eta bintzatan zabaian gordezkero hilebeteetan zehar izaten zen ituen, eta, gurina eta eskura euskasun gauzakin iten den zerbait, oso erresa. Hanik uste dut, ez dakit, errezeta xumeak bezala, egongo die maitaleak eta egongo die, guztiz kontrakoak. Bai. Azukrea, nik panela azukrea jarri hotzat, eta espezien artean intxaur muskatua apurtxo bat bakarrik ze honek, segitxuan altzen dau sapore pila bat, eta kanela bai jarriko tzatela apurtxoa gehiago. Hor jende nagusiari, Patri, Bai? gaur egun, zenbatian daude ekipo, talua gutxi gora bera, 6-6 eurotan, ez? Hainbeste? Talua? Jo, nik azkena 5 eurotan ordainu noen. Eso, 6-6 gutxienez, Zazpia? eta hemen batek gora esate. Nik gure inguruan, nire, oin, itxite da jonzan, baina gure itxitei eta talua entzun bezaben nahi, zenbat talo jan eta zabien eurek astetan, talua beti zegoen. Talua egunero jaten zen zerbait izan. Claro, zerbait egunero jaten baduzu, gaiz eta munduko gauzak osoena izan, ez dakit, ez? Horre, faisanakin eta pala, horre, histori zar bat antzinakoa, faisanakin iten zen, eta hau benetan izan zen, apaisak hartu, egun baten erregeari bronka botazion, entzuzuelako beste emakume batzuekin egoten zala, eta ez dakit zer, eta... Emaztiakin egon biharrean. Emaztiakin egoten zala, baina beste batzuekin ere bai, eta bronka botazio.
Eta, bueno, urrengo egunean, erregea deitu zion, da gonbidatu izion, bai, onartzen dut, eta gonbidatzen zaitu gure etxera jatera, eta faisana. Eta da, orduan faisana zen gorengoa. Osa, faisana egoten zen, errege etxetan, eta hola bakarrik. Eta, paisa posi, lasai, ez da gizzer, ez da gizzer, gunzan, jansaben, urrengo egunean berriro gonbidatu zion. Tak, gonbidapena berriro. Faisana berriro jateko. Urrengo egunean berriro. Jateko zer zen? Faisana. Faisana. Horrela 3 aste. Ka, apaisa junzan da... Faisana zan ziur? Faisana zan ziur? Faisana egunero. Egunero erregeak hartu eta abadeari gonbidatzen zion, eta egunero, eta alako baten, junzan abadea eta errege jauna, parkatu, nik eskertzen dizut bihotzez benetan, niri egunero gonbidatzea, baina beti faisana, berdina erdetzen zain niri emaztearekin. Hori botazio. Hala, pues, arrapasak txiribiton. Bueno, hori, histori hori, eta hori altza, egia, gertatu omen zala, baina, bueno, nik ez diot arrazoia emango erregaria, sentitzen. Erregei sekul ez diot ematen arrazoia, ni naiz erregeak. Baina hori da, txokolate zatitxo bat bezala. Nik egunero, txokolate zatitxo bat. Neurritxoa. Eta inoz kantzatzen txokolatean? Ez, baina txiki hartzen dugulako. Egunero, ogiarekin bezkaran ekekatzen gu. Ostara, eta egia da, gero hemendik Europatik juten zara, eta ogia eskatu inbar duzu, ze bestela jatetxe pilaten, ez da, gozaltzeko eta bai egoten da ogia, baina ez daukate ogia jateko iturari bestela, eta guk janariekin beti bar dugu ogia, ez? Hori da, ohitura kontuak. Bueno, guk zagarra daukagun hontan, amak dauzka 6-7 espezie barietate ezberdin, zagarranak aldauzkagu, eta nik gehien gustatzen zaina errege zagarra. Egia da urten kokuakin agertu direla beti, koko pila bat eukin dugu, zagar guztietan dana proteinakin etorri dira, orduan umei irakutzi dira, jaten jun, oskara txikiak ematen, eta bihotz inguruan kontuz, ze hor sorpresa ekartzen dute, kinder sorpresa bezala. Eta gure etxean, errege zagarra gaina, errege zagarra bakizu, jasota gero gaindik heltzen jarraitzen du. Eta ondo leku ilun batean eta mantentzen badugu, hilabeteak aguantatzen dute, eta usaia botatzen duena izugarria da. Eta egia da, gure aman etxean, nik gehien gustatzen, txikia dira, egia da, daukagu grisa barik horia, grisa, errege zagar grisa eta horia, niko biak esautzen ditut, eta gurian horia daukagu, eta horren modukorik ez da, benetan errazkua die, eta, bueno, banetzako errege izena ondo, ez dakit horti datorren ero, baina gure etxekoetan behintzat, bere dira erregeak eta gehien gustatzen zaizkidan. Beste aldamenekua, ez da izenan, baina, eta bestia, nik ala ere, han baserrian nagoenean zagarrak hartu jaso eta janik ditut, etxean eramaten ditut, eta eroan egoten die, asteak eta asteak egia da, etxeko frutak asteak irauten dituela, ez besteak bezala, eta, gero, egun hauetan lego astean egon ginen asaltzen, ez? Frutak nun erabili, eta, eman genizkizuen pistak, txerrikiarekin, oiaskoarekin, eta saltzak eta iteko aukera ematen dute, ez? Orduan, bota, ez da zuen bota, usteldu baino lehen, kendu ustela dauken atala, eta ero konpota bat egin, ero, brown. Edo brown beti, hori da. Eta hor ikusiko zue, sarien gehiago, Ronald Reagan bezala, maitaleak, edo El Guardián entre Centeno liburuko pertsonaia bezala, beste taldekuak. Hori da. Bai, hemen geruzaka egin biharrian, neken ditzu dana da, dana nahasi. Azkenean geruzaka jarri, edo dana nahaztien artean, desberdintasuna onditxa, ez dau. Eta hau normalian holan zerbitzatuko zen, baina egia da gaur egun postre hau da bizenak itzen jatetxe berrixetan eta zerbitzatzen dauela jogura pultxo batekin, vainilla izoskin batekin, krambleak bezala, gozogile krema pultxo batekin, bebai, beraz... Mitele, eta hau norbaitek egiten badu, oin behira, pentsatzen da honaz, berragun beti marroia, azukre zuriarekin egiten badu. Eta kanela bota beharrean, jengibre hautza botatzen badu... White beti. White, ez? Marroia, erdi eta erdin alduzu, ez? Hartu eta brown and white. Olakoa, nahi izan eskero, nahi dut esan, espezie moduan jengibrea ere hemen, ondo etorriko zen hautzean saltzen dutena, eta azukre zuria erabiltzen duzu, eta gehien bat da, tontakeri horiteko, ez? Bi kolore ezberdin egin aldituzu, erdi eta erdi, zapore aldetik noski aldatuko zela, bat kanela zapore izango zen, bestia jengibre zaporea, baina, hor daukazue ideia bat, nahi izan ezkero etxean probatu. Hori da. Eta holaxe be,
Jaleike, Joia da Zerberina, kadaka, ez? azukria, moldeko ogia eginda dau, eta holan be jogur batekin, nik, bentsat, jango nagoen, ze itxura ona dauka, eta Ni usainarre arrezatu goxua. ingonez, eta itxo ingo du labetik atera arte. Bai, ez da? Bai, gaur... Gaur hola bai. nago. Ba, horretarako betxo. Egotena da, olako katilutxo batzutan jarri, baukatzu bai aukeria jartzeko katilu, bueno, individualetan edo, Hori bai, kontutan izan da, labean sartu behar dugula, labean sartu aldugun zerbait, Bai. 205 minutu egongo da, eta orduan kontutan izan, edozein badaude batzuk, temperatura ez dutenak aguantatzen, orduan hor kristaleskoa badaude honek bai batzuk tuperrak, taperrak, horrek beroa onartzen dutela, eta holako batean ere inalko zenutela. bai, beraz, labera goiaz, eta 45 minutu. Bale? Zigor, Oso ondo. nik esango zut, ja, ekarri ditxu bala, ja. Suposatzen, nuen. Bai, Profesionala da gara. Aurreratu ditugula Lantalde lanak. ezin dugu, hemen 205 minutu itxoiten, ez? Ez, eta gero nik izoskisa ez dutela ekarri, baizik eta nire jogur gustokoena. Yep. Ia ezagutza dozun zein dan. Hauntzana. Hauntzana, hori da. Beraz, hemen txauskat, behitu. Armatu? Bai, Ona naiz. hauntzan jogurra. Beti erzo berdina da, bueno, pia gustatzen dut. Bai? Orduan, hemen jarriko zau, Jogurra gainetik? baputxo bat, gainetik. Haundixa jango, bez? Odolostea bat. Ia, odoluste zagarrakin egisa da, eramaten dara. Eta ondo da, oso goxo eratzen da. Beitu, holan jarriko zau, hemen lehen utzitako kanela putxo bat gainetik, Ze polita. eta, listo, esan dutzuet, 5 minutu igualez, 8 10, ez dakizen bat iraun dugun, Bai. baina segitxuan itxendan erresta bat, Brown Betty. Hala ba, Gu deio hemen Euskal Herrian egin aldugu, Josetxo Marroia, Maritxo Marroia, Maritxu Marroi. bai, Maritxu Kajoi biharrean, ez? estra. Arrasateko, entzuten mazaitu, Ina karamelatu. Bueno, Eta espeziak, holan berotxo, jogurrakin, ba hori gaurkoan esan dutzu dugu. Izango ziela bi postre, bi gozo, baina gehiago espeziatuak, frutakin, Bai. eta gehiago osasuntxu aldera. ala ere, Gisa? beti bezala, naiz eta osasuntxuak izan, neurrian. Jan, Bai, azukre kontuak eta holako da, bakizuen, neurriak, hori da. eta neurri gabe, ete bekusi. Eta batez ez txoriena. Hori, bihar izango da, ordu berean, toki berean. Agur.